eso la gunchoa. Auxe gura diona, ondartzan egoteko ez da. Oso eguzkitsua, ni uizurtzalean ez. Azte ondo pasatzen dudan itxas gainean. Arraintxoak ikusten ditut. Ah, begira, begira, hortxe daude arraintxoak. Zein mantagarria dire. Gau, oso bare dago itxasua. Ez da ezerik, ez olaturik, baina niri bosta esora. Benetazko uizur teknologikoa praktikatzen dudalako. Benoa, besterik gabe, entzun itzazue Perikoren gora berak. Periko oso atsegin zuen ondartzan egotea, jende gutxi zegoenean batez ere. Egun batean, ara nun, giro lasaia zegoelakoan. Ni ere manua, itako itea.